Kaixo, Iñigo Carmona naiz, Eibartarra eta IMH-ko ikaslea. Orain dela 2 urte Zikautxon lanian hasi nintzen nire formakuntza dualean eta denboranetan proiektu baten lanian egon naiz Zikautxon. Atzerri komisioarekin batera, proiektu hau kanpoan implantatzeko aukera auki dut eta 2 herrialde ezberdinetan egon naiz proiektu hau implantatzen. Mexikon eta Txekia Errepublikan. Azken 2 urtetan Zikautxon kalitateko herramienta batzuk automobilgintzako estandare berritara moldatzen ibili gara proiektu baten eta hau dena software baten martxan jartzen. Eta Mexikon eta Txekian egin dudana da software hori martxan jarri bi plantetan eta kanpoko plantetako ekipoak formatu. Gero bi kultura diferentetan eta bi lantalde diferentetan integratziak eta haiekin lan egiteak asko irakatsi nau. Esperientzia oso aberasgarri izan da bi herrialdetan, baina Mexikon batez ere hango jendearen hurbiltasuna eta oso jende soziala da eta oso erresa da haiekin harreman estu bat eta izatea lehenengo egunetik, eta gero Txekian oso ekipo profesionalakin lan egin dut eta asko inplikatu dena nire proiektuan da oso gustora egin dut lan. Han egon naizen denboran, proiektua martxan jarri dugu eta proiektua inplantatu dugu, baina proiektu horreri jarraipen bat eman behar zaio. Orduan harremana jarraituko du. Atzerri komisioa azkenean guretzat derrigorrezko ikasgai bada, baina oso aberasgarria niretzat eta aprobetxatu beharreko esperientzia.